Kaixo, oraingo honetan aztertuko dugu eduki formalak nola lantzen ditugun. Orduan, gainontzeko ataletan bezala, lortu behar duguna da erabilera inkostientea lortzea, ahalik eta naturalen komunikatzea. Baina hori lortzeko zenbaitetan, helburua modu inkostientea erabiltzea baldin bada ere, bide kostientea erabili beharko dugu. Hau da, zenbait pausu jarraitu beharko dira erabilera inkostienteri lortu ahal izateko. Adibidez, lehenik erreparatu beharko diogu iten gramatikal hori nolakoa den, forma aldetikan, erabilera aldetikan, eta pixka bat aztertuz. Baina importantea da, hori, lehen esan dagoa, aztertzea bai forma eta bai erabilera. Erabilera esaldi barruan, testuare barruan, zertarako erabiltzen den. Eta hori importantea da, esatean, metodologia aldetikan bide induktiboa erabili behar dela. Hau da, lehenbizi aztertzea nola erabiltzen den, eta azterketa horretatik araua ondorioztatzea. Frogatua dago askoz bide eraginkorragoa dela. Eta azkenik, atasa komunikatibo batean kokatu beharko genuke, bestela egiten gramatikal bat besterik gabe ez daka inolako funtziorik, importantena da komunikatzea. Orduan, atasa komunikatibo baten barruan ikasleek erabili beharko lukete, eta azkenik guk irakasleok aztertu beharko genuke erabilera hori. Zer erabili duten ondo, zer gaizki, zer duten hobetu beharrekoa, eta horren gainean feedbacka eman beharko genieke noski. Erantzuna, zer egin duten gaizki, zer ondo, eta hori, hobetu beharrekoa. Hitz gutxitan esan da, 3 jarduera nagusi ditugu hor. Lehenbizi jarduera hartzaileak, hor besterik gabe egiten gramatikala, eduki gramatikal hori aztertuko genuke, forma aldetikan, zen erabilera aldetikan nola erabiltzen den. Bigarrenik jarduera berrera ikitzaileak, hor eredu batzuk eman da nolabaiteko babesarekin ikasleek antzeko ereduak sortuko lituzkete, eta azkenik jarduera sortzaileak. Jarduera sortzaile hauetan, atasa komunikatibo baten barruan, besterik gabe aztertuko genuke nola erabiltzen duten, eta erabilera horren gainean feedback emango genieke lehen aipatu dugun bezala. Eta hitz gutxitan esan da, horixe izango litzateke bidea.